justo limoien disku urten zanien, normalien diskuek denborazko tarratzen dabe egiten, guk tarratzegu denborazko egiten, eta diskuek bera jaiotzen, ez dakit. Eta oso aurretik goiez, gero urtetzen danien, ja guretzako oso zer zarra da, baina kontaktuen da oso zer oso barrixe eta bada super kuriosu denboraren zentzu hori. Eta 2008 hasi nintzen egiten limoietan, eta niretzako izen zen disko oso garrantzitsu bat, ze izan ziren urte nahiko kritikoak nire bizitzan, 20 eta 21 eta 22, ze egizetan ez nahuela mentalizatute hau izeteko nire bizitza etorkizunien, eta nahiko errez eta nahiko eroso pasauzan dana, baina bai heldu zala momentu bat ja mundu gelditu zala, diskoa bebai gelditu zan, gira bebai gelditu zan, eta hausnartzeko denpora asko ukin eban, eta eskerrak, eta, konturatu nintzen pixu asko baneko zela, ez? Mediatizazioan pixue, kaletik ezagutu izetian pixue, como zure bizitza asko aldatzen da, eta da bizitza bat bastotzuena entrenatzen hortarako. Eta orduan egon nintzen denbora asko nahikoa zerre limoiekin. Berriro esnatu zara beginagiz, bezamestu zen nirekin ezken aldiz. Nire oea etxe bat izango belitz, berdin egingo nuke mila aldiz. Entzun ondo, limoi ondo. Gaurengo limoi ondo zuek, Entzun ondo, entzun ondo, limoi ondo. Entzun ondo, limoi ondo. Egun ondo, limoi ondo. Ja, gailur horretatik bueltan, gailur horretan igatzen hemen limoiondo, berezan dualidade bat, el mundo no es un buen lugar, eta limoiondo, ez da? Mundu ez dela leku polit bat, baina bizitzak politia izaten jarraitzen da bela. Eta ja hortik beraz izan pixkat sendatze prozesu hori edo, eta horko kantu bat da udara, idatzen ebana pixkat bai pomada moduen, minantzako pomada moduen. Badau ezaera bat zarra, ez dakit ezaera dan edo dana delako, estatu batuetan zuk izpilu baten aurrien, zaten bauzu hiru bider, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, eta hiru buelta eman, Bloody Mary agertzen da izpiluen. Da beldurrezko gauza bat. Eta nik kantu idatzen ibil nintzen bitartien, pentsan abenik nahiko nuketa, kantu hau kantatzen baldin badozu hiru bider izpiluen sendatzen zarela. Eta hortik idatzen aben udara. Tintariraro, tintariraro, tintarirarura, tintariraro, tintariraro. Ez dituzte jantzi kaleak oraindik itxaron, hartu zure gauzak bagoaz hemendik zeharo. Euri asko egin du putzua oraindik hortxe dago, baina udara esku bat eskuan egan. Guk banda oso bat dekogu, jente gehixaukin holan. Eta oin gabizela egiten ja amaitu diela udako kontzertuek, eta hasiko gara ja jeitxiera egiten, eta bukaera bebai. Eta gero deskantzo bat hartuko dugu luze xamarra, goltzetatik. Eta ja jarri dugu azkenengo kontzertu egune, nahi baldin badozue, ja behitu, hemendik bostetik batek. Irosten baldin bada. Izango da 2025ko maiatzako 31 beken, eta izango da oso berezixe, izango da 0 de enero azkena, eta denbora luze baten gure holtzetako azkena, Euskal Herrixen, pixkat ustailan joko dugu, igual festival batzuk, baina ja kanpuen. Eta hori izango da gure azkenengo zita, zik nahi baldin badozu egu osorik ikusi, eta hoxe, etorri, bekera, bostetik bat, bai? Ondo, venga. Urrengo kantu egiten da Las llaves de tu casa,
Eta nik gauza askok txunditzen haute bizitza hontan, eta bat da zu maite mintzie pertsona batetaz munduen, eta munduen gara 8.000 milioi pertsona, eta pertsonari maite mintzie zutaz justo. Ez? Pentsatzezu, wow. Ni enamorau nintzen pertsona batetaz, egin nitun kalkuluek zan eban imposible. Total, spoiler, bai maite mindu zan nitaz, eta gu ezagutu ginenien berak zeko zen bere etxeko giltzek, nik nire etxeko giltzek, eta indiko guz etxeko giltz berberak, ze bizi gara etxe berdinen. Eta entzuten duten bakotxein etxera sartzen zateot, mi puerta! De todas las puertas del mundo! Te idatzen aben, las llaves de tu casa. Puedo ver las flores como las ven las abejas bajo luz ultravioleta y las llaves de tu casa. Puedo ver las nubes como los ven los aviones por debajo de mi tripa y las llaves de tu casa. Puedo ver las nueces como las ven las hormigas, unas montañas mal heridas y las llaves de tu casa. Abre mi puerta, abre mi puerta. Hipopotamoek egan egiten dabe. Ahí lo dejo. Ez da erotu egia. Ez naz erotu, Hau da, niretzako oso poetikoa. Eta kontu da, justo atzo agertu jatan bideo. Investigatu. Ez ja algoritmoak ematen dira. Berrikuntzekin gatoz. Berrikuntzekin gatoz. Berez, daukio gorputz bat, ez dala egan egiteko ez egan egiten dute, igerian egiteko ez dala baga prest. Osa, berez, ezin dabe igerien, baina eiken dabe. Porque yo que sé que fuerzas centrípetas. Oso ondia dira, tankatxo giekin da egiteko zaila ditu. Bai, eta no seke de metano, ez dakit hori euskerren asuntoa da, no? Bai, behi botatzen dena. Eta berak bai, supongo, hipopotamoak eta guk ulertzen dut, ez? Bueno, investigau, porque hipopotamoa txundigarria, animalia txundigarria. Munduan pertsona gehien hiltzen dituen ere bai, ez da? Animali bezala. Bai? Bueno. Ara. Berezekin? Como dato. Igual que zorra da, txekeatu, Hau da espada. Hau dezakigu. Onda pasado en hechos reales. Egan egiten duena bai. Hori fijo. Igerian ere bai. Persona gehien izan daiteke. Bai, nik uste dela persona gehien hiltzen dituna. Hori izan dezuela sonatzit. Uraren mobidan. Vale, bai izan daiteke. Ezakatola oso jatorra aurpegia, ez? A ber, badakate, Zuk uste zu bat, ola gertutik eta ezakite. Zuk ikusi oso bat gertutik zen, nik bai? Ez, baina, zuk bai, claro. Baina nik ezakit. Ez usten esan, ez agurri zaro ez usten esan. Ez, baina ez da lago, como gogoa ematen beran gana punta. Bigunek emoten dabe. Bai. Uriko gero agu oso ondixi da. Bai. Eta honekin jazta iker, nik uste, gero afaltzen jarraituko. Hipopotamoi buruz. Paris joko dugu, bai? Venga. Amets goxoak izan